urriak 23an mahaiak ospatzeko deialdia egon zen, baina azkenean bertan bera geratu ziren hainbat zentrotan ez dutela jarri oraindik. Zuzendaritza batzuek ez dutelako eskatu edo hornitzeko arazoak dituela hezkuntza sailak. Garbiketan 96 kontratuetatik gauzatu dituzte 57. 37 ikastetxek ez dutelako eskatu eta 2 izendatzeko daude. Sukaldetan 109 kontratutik 52 izendatu dute, 25 ikastetxe ez dute eskatu laguntzarik eta 32 izendatzeko nahian daude. Animatu nahi zaituztegu COVID errefortzua ez duzuenoi jaso, mesede zuzendaritzan eskatu informazioa horri buruz, jakiteko eskatuta dagoen edo ez. Ezin dugu hezkuntza sailak eskaintzen duen aukera hori galdu. Gure lana arintzeko direlako eta behar dugulako. Sukaldetan laguntza kontratua urtarrilak 24 amaitzen direla, oso kezkagarria da sukalde batzuetan gertatzen dana, ez dute ordezkapen guztiak izendatzen eta horrek suposatzen du menuen aldaketa egin behar dela. Larrialdeko menua jarriz edo dena delakoan, zerbitzuaren kalitatea kaltetzen dutenak. Garbiketa zerbitzuko langilei ez dutela ezagutzera eman garbiketa plana. Ikastetxe guztietan ezin izan dute ekarpenik emon, ez da izan adostua, beraz kontingentzia plana nekez bete daitezke. Labek gure lan baldintzak hobetu eta aurrez aurreko kalitatezko hezkuntza izateko eta jangela guztiak zabaltzeko, premian biltzeko eskaera egin genuen. Gertuko harremana lortzeko, bizita egiteko zuen lan zentroan, zuzendaritzan, eskatu eta gurekin jarri harremanetan behar duzuenean. Denok artean, lan baldintzan, defenda dezagun, gora langileen borroka.